Kaixo, alazne. Ze moduz? Kaixo. Tira. Egin alduzu medikuak agindutakoa. Dieta, ariketa fisikoa... Dieta bai, nahikoa ondo egin dut. Hala ere ezin izan dut etxi noiz edo noiz opilen bat edo beste jangabe. Badakizu, asko gustatzen zaizkit eta... Noiz edo noiz esaten duzunean, ze esan nahi duzu? Hasieran asteburuetan bakarrik egiten nuen, baina azken aldi honetan ia 2 egunetik behin jaten dut opilen bat edo txokolate zatitxo bat. Tira, aurrekoan esan bezala, astean behin ez dio axola gozokiren bat jaten baduzu, baina larun batean edo igandean, eta ez larun batean eta igandean. Are gutxiago egunero. Egunero ez dut jaten. 2 egunetik behin ere askotxo da, gehiegi. Pixu gehiegi duzu, eta zenbait parametro altuegi dauzkazu. Oraindik oso gaztea zara. Kontu zibili behar duzu, zeure osasuna duzuta jokoan. Bai, badakit baina ez da erraza. Eta ariketa fisikorik egiten alduzu bat ere. Hasieran bai, hasi nintzen lanera oinez joaten, eta astean 3 igerilekura. Baina gero aspertu edo nekatu eta utzi egin nuen. Lanera oinez joatea ondo dago, baina horrekin ez da nahikoa zure adinean. Kirola modu intentsiboagoan egin behar duzu, emaitzarik izango badugu. Bai, baina aspertu egiten naiz igerilekuan. Eta zergatik ez duzu beste kirolen bat probatzen? Probatu alduzu, taldean edo lagunen batekin. Tenisean, adibidez, edo bestela, pala, ibiltzera joan... Ibiltzera gustora joango nintzateke, gainera nire lengusua preslegoke. Primeran dago hori, baina maiz egin beharko zenuke, utzik egin gabe. Eta jakina, medikuak agindutako dietari kasu egin. Bueno ba, oraingoan benetan saiatuko naiz. Ba, animo neska, zeuk igarriko diozu nola sentituko zaren asko hobeto.